laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Denboraren makina. Nikola. Nikola. Ez, Traban, nahikoa da! Horrela ezin naiteke kontzentratu! Ua, zer da hori? Kito! Nahikoa da! Orain alde hemendik! Nikola. Bota hemendik! Zoaz! Zoaz etxera! Nikola. Tira! Artxi, zeure postura! Gaurkoa dugu benetan egun historikoa! Gure esperimentuaren une erabakigarrira heldu gara! Bat fasea! Bat fasea osatuta. Bi fasea! Bi fasea osatuta. Kontinuma sinkronizatuta, tunela irekita. Abia gaitezen! Zerbait ez doa ondo. Oh! Jolas egin nahi duzu nirekin, bai ikusiko duzu. Bai! Funtzionatu du! Denboraren makinak Kontuz funtzionatu ibili, du! denborarekin, akatsik gabe, erne horrekin, goizeki edo berantueki, denbora da, ieskorregi! Izan behar duzu guzti zehatza, bestela ondorioa da latza, kontuz makinak utziko zaituta, denboran harrapatuta. Izan behar duzu guzti zehatza, bestela ondorioa da latza, kontuz makinak utziko zaituta, denboran eta bat izoztuta. Hondamendia. Inork ez du izan nahi nire laguna. Marian, baduzu gauzako zorik jateko? Orain ez. Nikolak ez dio konpondu gofreak ekiteko xafla. Zergatik zaude hain ilun, zure eromen suntsitzailea piztu altzaizu. Bai zera, eta nire lagunak direla diote. Ireki, badakit hor zaudela. Ez zara ligandik Alferrik, ez dio eskutatuko. inori sartzen utziko, esperimentu handi bat egiten ari dela dio garrantzi handikoa. Denboraren makina probatzen hasiko zen. Mil aldiz esan diot horrek teorian bakarrik funtzionatzen duela. Teorian, banik praktikan. Gofreak egiteko xafla konpontzea nahi dut bukatzen duenean nahi duen egin dezakeo. Nikola? Nikola, zer gertatu da? Nire esperimentu harrigarriaren azken fasea prestatzen ari naiz. Traban sentitzen dut. Ezin dudan bota nahi. Bukatu duzu azkenean! Denboraren makina! Nola funtzionatzen du? Lehenengo data zehaztu behar da. Gero botoi txiki hau zapaldu behar da. Ondoren botoi handia eta joateko prest! Joan nora zehazki, hospitalera? Zuko era joan behar duzu eta bizkor. Zer begira zaude, irakin uratea egiteko. Superur irakin gailua aktibatuta. Traban, joan nire txera eta ekarri marmelada pote bat egongo da hasi gabe. Traban, entzun alduzu! Zoaz! Trabanona, trabanara. Baina esperimentu egin behar denean, traban zoaz etxera. Ez dago eskubiderik. Baina honen bestelan egiteak? Saria merezi duela uste dut. Nikolak ez du potekada osoa beharko.
Tira, egon lasai. Ez, kontuz! Ez diozu inoiz. Nikola gero eta okerrago dago, Baite gehiago beharko dugu eta marmelada. Non dago marmelada? Ez daiki, Nikola, Ez diozu hartu atxeden, zer inoiz. gertatu zaizu? Pantxo, ibili kontuz. Ez duzu inoiz zeure burua ukitu Lasai, behar. egon lasai. Zer esan nahi du? Zergatik da arriskutsua? Kontinum espazio-temporala aportu dezakezulako. Zer jasoko litzateke? Zer jaso? Aldaketa ikaragarriak errealitatean horixe! Ene bada. Bai, oso bitxia da. Ai, baina, ideia hon bat daukat. Data, denboraren palanka, botoitxoak. Bravo, entzun alduzu! Zoaz! Traban ona, traban ara. Hemen txegon beharko zuen. Non dago marmelada? Zer egin duzu? Arraioa de abrukume bihurria. Alde mendik! Ospa! Mamurdinok kokoteraino naukazue. Beste bat! Alde mendik izurria lakok! Marmelada lapurrak! Ai, Marian, zer gertatu zaizu? Pantxo, zeu behar zaitut. Urdina da! Pantxo, zure liburutegira joan behar dugu kontinuum espazio ez dakit zer horri buruz irakurtzena, gozen! Marian zoratu egin da, ikusi duzu? Nor dago zoratuta? Zeuk zoratu nahi duzu, Pantxo. Dagoen baino gaizkiago usteko. Zer gertatu zaizu edenoi? San fin koldarru ni ez ibiltzeko beti nire atzetik. Kokoteraino nauka! Grace, ondo zaude? Fin koldarra? Finkoldarra! Eta zuk izurri urdin horrek itzuli marmelada! Zer egin dut? Zer gertatu zaio gure txingelerri maiteari? Zuzara, adiskide maitea. Nikola, etxan zaude, eskerrak, denboraren makinan sartu behar nauzu berehala, marmeladaren bila bidali naute eta orduan hasi da dena, beste traban batek ukitu nau eta damba! Denak erotu dira, Marian eta Pantxo eta Grace gutxienez, denboraren makinan sartu behar dut berehala, mesede... Zoritxarrez oraindik ez daukagu denboraren makinarik. Gaixoentzako ospitale bikaina daukagu ordea. Zure lagun bat hartu dugu dagoeneko. Ez dago denboraren makinarik, nola izan daiteke? Hartu arnasa, bai eutxi hor. Bai, toki egokira etorri zarela esango nuke. Erizaina, beste gaixo bat hartu behar dugu. Premiazkoa da. Supergaixo harrera aktibatuta. Zer duzu ez zentzuz jokatu beharrean erotu egin zaret, Eta zu medikoa zara? Marmelada! Aktibatuta. Teontzi biltari zikinak! Aktibatuta. Baina itxaron nene adiskidea, ez duzu amaitu tratamendua. Zu, itxaron! Ez ba! Gelditu urtxe bertan! Belarri luze! Putza, marmelada neurea da. Neuk hartu dut, neurea da. Zapatako lokarri askatu zaizu, zeuri ere bai! Potean niretzat. Geldi! Geldi, itxaron, zergatik dagoen ilun? Susmorik ere ez. Ez ukitu!
non gaude? Belarri luze, zergatik etorri zara nire besoetara? Zuk bustana zapaldu didazu urdintxo. Min egin didazu. Kito, orain ukitzea ez da nahikoa. Zer egingo dugu? Ba, ez da? Potea ireki dezakegu. Bai, hori da, itxaron. Nikolari eraman bergenion. Nikolari? Guga begina izan du esperimentua. Baztertu egin gaitu eta gero katarroa harrapatu du. Eta guk salbatu behar dugu? Ez da? Hemen daude, ikusi ditut. Harrapatu ditut, eta helduta dauzkat! Zuek ez altzineten bi. Traban! Aurkitu zaitugu azkenean. Marian? Bai, neu naiz, norba. Kontinuum espazio-temporalean galduta gelditu zara. Zureak egin duela pentsatu dugu. Pentsa, Nikolak hilabete behar izan du tramankulu hori eraikitzeko. Guk lagunduta, noski. Hilabete osoa? Zenbat ikaro dela pentsatu duzu, Traban? Astebete? Hau guztia nigatik egin duzue? Jakina, nola ezkenuen ba egingo Trabantxo maitea, urdintxo, gure bosternasle bihurria. Traban! Adiskidea! Barkatu lehen herrieta egiteagatik. Enuen denboraren makina erakutsi nahi probatu arte. Baina zu azkarragoa izan zara. Nikola, marmelada ekarri dizut. Bueno, geratzen den apurra. Marmeladak ez ditasula, zu hemen zaudela da garrantzitsuena. Lagunak, onenak zarete. Apa!